Bueno, iaia badugu asteko ordua, eta, purka-purka, ari da jendea saioan sartzen, 180 pasatxo, 230 pertsona izena eman da, eta, batzuetan, agian, baten batek azkeneko momentuko arazoren bat edo izan dezake, baina, nik uste, apurka-apurka, hasteko momentua dela. Formatzaile lanetan edo moderatzaile lanetan esango dugu, eta aurkezpenak azaltzen, SAEko taldea gaude. SAEko zuzendariani, Mirari Ayerbe Diaz, 3 kanpusetako koordinatzaileak, Elena Diaz Ereño Bizkaian, Iker Ros Martínez de la Hidalga Araban, Mikel Garmendia Mujika Gipuzkoan, eta Urtzagarai Ruiz berrikuntza metodologikoko zuzendaria. Eta, prestatu ditugu hainbat aurkezpen aria ez galtzeko, eta, hasiera batean, pentsatu duguna da, galderak baldin badaude, txatetik egin ditzazuen, galderak txatetik egin ditzazuela pentsatu dugu, eta, hitz egiten ari ez denak, baina besteok jaso egiten ditugu, eta baten bat iruditzen baldin bazaigu, baduela garrantzia nahikoa eta guztientzat, saioan gauden guztientzat interesgarria izan daitekela bere erantzuna, orduan, bloke bakoitzaren amaieran erantzungo genuke, eta bestela galdera guztiak amaierara pasatuko genituzke. Dana dela, idatzi eta galderak egitea zaila egingo balitzaizu edo, badaukazue aukera eskua altxatzeko, eta, blokearen amaieran edo bukaeran txanda emango genizueke galdera horiek osanean egiteko. Eta besterik gabe, lehenengo partearekin hasiko gara. Ebaluazioaren moldaketa online modalitaterako izenburua jarri diogu saioari, eta kontua da, irizpideak eta tresnak eta ideiak partekatu nahi ditugula, hiekin, aurrean izan ditzakegun egoerei, nola baitere aurre egiteko edo preste egoteko egoera horiei aurre egiteko. Orduan, saioarentzat gidoi hau prestatu dugu, alde batetik egoera posiblei aurrea nola hartu, preste egoteko, aurretik, zer hartu behar dugun duan, zeintzuk diran sortzen zaizkigun galderak, zein prozedura prestatu beharko dugun edo jarraitu beharko dugun hobeto esan da, moldaketak egiteko, zein egelako lanabez iruditzen zaigun erabilgarriena, batez ere parte hau egelarekin trebezia edo praktika gutxiago duten irakaslei bideratua, eta hau esan nahi dut batzuk ni baino askoz ere prestuagoak izan eta saiatuagoak eta arinagoak izan zaitezketelako egelako tresnak erabiltzen, agian Ikerrek baino eskarmentu handiagoa ez duzu izango, baina nik baino gehiago baliteke izatea. Baina, batez ere, eskarmentu gutxiago duten pertsonentzako pentsatuta dago, nahiz eta guztientzat uste dugu egon daitekela informazio aprobetxagarria. Eta bukatzeko EHU edonondik komunitate deitzen diogun egelapi honetan sartuta gauden pertsonen multzoari, guztiei ahotsa eta aukera emateko prestatu ditugun foroak aipatuko ditugu, bai? Lehenengo partean hasiko gara. Ez dago argitu beharrik, baina bizitzen ari garen pandemia hau, bada gauza bat ohitzen ari garena, baina inoiz bizi izan ez duguna. Araban, martxoaren 10-etik ikastegietara bertaratu gabe daude ikasleak.
alarma egoeraren ondorioz, martxoaren 16tik EHU osoan eskoletara bertaratzeko eskola guztiak bertan bera gelditu ziren, eta bizi dugun egoera honetan konfinatuta gaude, batzuk bizitzen ariko zarete gertukoen gaixotasuna eta kasuren batean heriotza, zuek, gurekin lan egiten duten azetapeko langileak, gure ikasleak, eta argi dago pertsonen artean harremantzeko moduak aldatzen ari direla, eta lan egiteko eta ikasteko moduak ere bai. Eta batzuen kasuan beste egoera gogor batzuk ere bizitzen ari dira, eta kontuan hartzekoak dira erteak, kaleratzeak, agian gure ikasle batzuk honelako egoeratan aurkitu dira, egun hauetan. Eta guztiak, urruneko ikaskuntzara moldatzeko zailtasunekin. Batzuk zailtasun horiek gainditzeko baliabide gehiago izan ditugu edo izan dituzue, batzuk baliabide nahiko eskasak izan ditzakete, eta tartean gure ikasle batzuk ere bai, nahiko baliabide eskasak izan ditzakete urruneko irakaskuntza honetara moldatzeko. Eta, egia esateko kontuan hartzekoa da, zelako esfortzua egiten ari diren ikasleak eskoletara, modu online honetan ematen diegun eskoletara konektatzeko, erantzuteko eta proposatzen dizkiegun jarduerak egiteko. Nola ari gara erantzuten, esaten nuen bezala, oso modu honean egia esateko, baina bakoitzak bizi ditugun egoera pertsonal eta familiarrak aldugun hobekien kudeatuz, guztiak tresna berriak erabiltzen ikasiz, eta lan egiteko modu berriak asmatuz, eta ordutegiak eta egutegiak moldatuz, eta guztiek seguru zama handiagoarekin, ezta? Baina guztiak elkarri lagunduz. Egia da jarrera alde guztietan oso ona dela, oso ona eta eskertzekoa. Eta batez ere, kuadro gorri baten barruan sartu ditut gure ikasleak, ebaluazioa hitz egin behar dugulako, eta ebaluazioaren kate honetan, kate zulorik ahulena eurek izan daitezkelako, ezta? Bueno, eta ze egoera topa dezakegu hemendik aurrera? Zer gertatuko da ikastegietara itzultzen ez gara ikasturte honetan? Nola ebaluatuko dugu gure ikasleen ikaskuntza? Eta nola emango diegu kalifikazioa irakasgaietan? Kezka horrekin bizi gara, ezta? Eta hainbat mugimendu ere hor dabiltzaren aldetik, ezta? Change.org plataforman zabaldu duten eskaera bat da. Aprobado general para todos los universitarios españoles. Bueno, hau da beren eskaera, baina ez dut uste hala izango denik, ezta? Bueno, guk behintzat ez daukagu hemen hitza eta erabaki hartzerik. Egia da, zurrunbilo honetan hainbat galdera sortzen dela gure buruetan, ezta? Eta, batzuk bildu ditugu, zuek beste batzuk izango dituzue, baina begira, hemen diapositiba batean bildu ditut, saio honetan erantzungo ditugun batzuk, ez dakit klabe guztiak ditugun, erantzun osoak emateko, baina gero aipatuko dizkizuet ze baliabide bilatu ditugun erantzunak sortzeko. Hauek dira errepasatuko ditugun galderak. Batzuk dira ikaskuntza emaitzen ematearekin, eman ahal izango ditugun ikaskuntza emaitza guztiak, edo ebaluatu gabe utzi ahal izango ditugu, batzuk, ezta? Gero, ebaluazio sistema aldatu ote daitekeen. Online moduko azterketak egin ote daitezkeen data ofizialetatik kanpo. Azken ebaluazioa eskatu duten ikasleen ingurukoak. Hauek lehenengo bloke batean ikusiko ditugu, eta bigarren bloke batean ikusiko ditugu beste hauek. Gorde behar aldira ebaluazioaren evidentziak egoera honetan. Eta, askoren kezka den beste arazo bat, ezta, kopiatzea, edo plagiatzea, edo ikasleek batzuek bestei erantzunak pasatzea, menperatu edo kontrolatu dezakegu, eta
egokitu beharko aldugu ebaluazioa behar berezia dituzten ikasleentzat, edo frogak online egiteko zailtasunak dituzten ikasleentzat. Bueno, hemen jarri dizkizuegu laburtuta gero erantzun ditugun galderak, zuen kezkak hauek baldin badira, jakin dezazuen erantzuten saiatuko garela, baina beste batzuk baldin badituzue, txataren bidez bidalitzakezue noski. Bueno, ze baliabide edo ze iturri erabili ditugu erantzun horiek eraikitzeko, alde batetik, unibertsitateen ministeritzatik heltzen ari diren dokumentuak eta deklarazioak eta bileretan ministroak berak esaten duenaren informazioa, jasotzen dugun informazioa. Beste alde batetik, errektoreen konferentzian hitz egiten dena eta bertatik ateratzen diren dokumentuak. Beste alde batetik, ebaluazio agentzien elkarteak diona, gure ebaluazio agentziak zer dion, zer dioten Eusko Jaurlaritzatik eta zer dion unibertsitateko sailburu ordeak eta sailburuak, errektorearen taldearen iritziak eta sortu den krisi kabinetean hitz egiten ari den hori. Bestalde, darrean dauden graduko titulazio ofizialeteko ikasleen ebaluaziorako arautegia eta beste arauak. Baita ere, eta hemen salto txiki bat egiten dut, protokoloa, ebaluazio probetan eta lan akademikoetan jokabide makur eta iruzurrezkoak eragosteari eta etika akademikoari buruzkoa, UPVHU 2019an maiatzean onartu zuena eta indarrean dagoena, eta beste alde batetik prestatzen ari garen, gu osatzen dugun errektore ordetzan eta errektorearen aginduz prestatzen ari garen EHU edonondik ebaluazioa atala eta laizter webgunean eskuragarri izango duzuena. Beno, egia da, guztiak zai gaudela, horrela agindu digutelako eta zuruak seguru nago entzun dituzuela edo batzuk lehen eskutik jaso duzuela informazioa, errektoreak bidaliko digula komunikatu bat, aste honetan bertan, espero dugu bihar bertan izatea edo bihar ez bada ostegunean izango da, eta baita ere araudi baino orientazio batzuk argitaratuko dituztela baita ere gradu eta gradu ondoko ikasketen arloko errektore ordetzatik, eta horren zai gaude. Ez dugu ezagutzen azken dokumentua, baina horregatik ezin ditugu gauza gehiegi aurreratu, baina bere nondik norako batzuk ezagutzen ditugulako erantzun batzuk apur bat aurreratzen zaitezke. Eta bagoaz galdera horiek erantzutera. Bueno, plangintzan zegoena baino eduki gutxiago eman daiteke, edo ikaskuntza emaitzaren bat edo beste ebaluatu gabe utzi? Bueno, a printzipio saiatu beharko genuke guztia zegoen bezala, eta argitaratuta zegoen bezala mantentzen. Baina kasu batzuetan ez da bideragarria izango. Eta bideragarritasun eza justifikatu egin beharko da. Idatzita jasota daudelako zeintzuk diren ikaskuntza emaitzak, zeintzuk diren edukiak, nola egingo den ebaluazioa. Baina honetan, ezinezkoa dena, justifikagarria baldin bada, justifikatu egingo dugu. Departamentuetan hartu beharko dira erabakiak, lehenengo irakasgai bakoitzaren irakasle taldeak egingo du hausnarketa eta aterako ditu ondorio batzuk, baina gero departamentuari aurkeztu beharko dizkio, eta departamentuak hartu dezaken erabaki bat da, ikaskuntza emaitza horiek, edo batzu behintzat, beste irakasgai batean garatzekoa. Hurrengo ikasturtean emango den beste irakasgai batean garatzekoa. Antzekoa dena, orain lantzen ari ginenaren jarraipen moduan kontsidera dezakegun bat delako. Baina edozein kasutan guztia garatzea ezinezkoa bada, testuinguru honetara egokitu egin beharko dugu. Helburuak alden neurrian mantenduz, hori bai. Baina,
gutxieneko batzuk, irakasgaiaren gutxienekoak hautatu eta horiek bermatzen ahalegindu beharko dugu. Claro, edukiak eta ikaskuntza emaitzak aldatzen baldin badira, ebaluazio sistema ere alda daiteke, ezarrita zeuden ehunekoak, publikatuta zeuden irizpideak, naiz eta, esan bezala, webgunean argitaratuta dauden. Aldaketarik gabe mantentzerik badago, horrela utzi behar da. Baina, claro, bertaratzeko ezintasun honek, batzutan, beste ezintasun batzuk ekartzen ditu, eta da, ebaluazio sistema hori aldatu beharra, beharrera eramango gaituzten ezintasunak gerta daitezke, ezta? Eta salbuespen egoera batean gaudelako, moldatzea posible izango dela esaten digute. Bale, moldaketa hori nola egingo dugun berehalase azaltzen saiatuko gara. Edo moldaketa hori egiteko modua bilatzen lagunduko dizueten irizpide batzuk emango dizkizuegu. Bale, beste kezka bat sortzen zaiguna. Eta online moduko azterketak egin ahal izango ditugu egutegian ezarrita dauden data ofizialetatik kanpo. Bueno, bai, batzuk berez programatuta zeuden, bitarteko froga edo deitzen ditugun horiek, programatuta zeuden data ofizial horietatik kanpo, ezta? Irakaskuntza garatzeko epearen barruan, zenbaitetan, hainbat jarduera entregatzekoak izaten dira, eta zenbait ikaskuntza emaitza edo eduki, ebaluatu egiten dira ikasgelan egiten dira jarduera batzuetan. Bueno, horiek programatuta zeuden horiek, egiteko modua baldin badago, egin beharko dira. Eta ebaluazio sisteman egingo ditugun edo egin beharko ditugun egokitzapenek eragingo balute data ofizialetatik kanpo zerbait egin behar izatea, neurri batean egin ahal izango da. Zergatik, gomendagarria izan daitekelako azterketetarako data ofizialak arintzeko. Azterketetako data ofizial horiek heltzen direnean ez dakigu eskoletara bertaratzerik izango dugun edo ez. Eta ez dakigu zein modutan izango genukeen bertaratzea izango bagenu. Seguru asko, distantziak mantenduz, eta bar. Ez da, orduan, zenbat eta azterketa edo froga gutxiago egon data horietan, hobe. Zenbat eta laburragoak izan behar badira, hobe. Eta zenbat eta ikasle gutxiagok egin behar izan, erresago baita ere. Orduan, guzti hori arintzeko zer egin, entregatzeko edo balatzeko beste zer egin batzuekin ordezkatu. Data ofizialetan entregatzeko edo egitekoak izan daitezkenak, baina etxetik, edo beste momentu batzuetan. Eta horregatik data ofizialetatik kanpo azpimarratutako esaldiaren zatia. Baina edozein modutan koordinazioa zehaztu. Eta koordinazioa irakas maila barruan. Lauhilekoan irakasgaiak batera eramaten dituzten irakasle taldeen artean. Zeren zereginak eta entregatzekoak ugaritzen baldin baditugu, arriskua izan daiteke ikasleentzat oraindik ere baldintzak zailago bilakatzea. Hori kontuan eduki behar dugun zerbait da. Alde batetik baldintzak ez gogortzea eta beste alde batetik lan zama ere ez handitzea. Aurrekoan ematen genuen ikastaroan gomendatzen genuen kontu bat hori da. Ikasleen lan orduak ezin ditugu igo, ezin ditugu handitu. Egia da, azken azterketak prestatzeko ordu batzuk kontabilizatzen direla, eta horiek sartuta daudela irakasgaiaren lan zaman, baina ez pasa horietatik gorago ez joan haratago. Eta azken ebaluazio eskatu duten ikasleak. Haientzat, irakasgai asko eta askotan programatzen dena da azken azterketa bat. Eta azken azterketa hori bertan egitekoa izaten da. Orduan, hori arindu behar baldin bada, nola egin? Aukera bat izan daiteke, lan bat
eskatzea edo lan bat proposatzea, aldez aurretik aurreikusi etzena. Posible da? Bai, claro, ahalik eta aurrerapen handienarekin jakinarazi beharko zaie. Kontuan eduki behar dugu ez dela denbora asko gelditzen lauhilekoa amaitzeko, ez dela denbora asko gelditzen azterketen data ofizial horietarako. Batzuk maiatzan dauzkagu programatuak. Orduan, denbora gelditzen den epea kontuan izan behar da. Baina helburua beti izango da frogak egiteko behar den denbora laburtzea. Alde batetik, online egin behar baldin badituzte, froga luzea baldin bada, jardun desegokiak egiteko denbora ere luzatu egiten da. Orduan, hori kontrolatze aldera, zenbat eta froga laburragoa izan, aukera gutxiago. Bai? Baina ondo planifikatu beharreko zerbait izango litzateke edozein moduz. Eta etorri ahal izango badira, edo derrigorrean etorri beharko badute, osasun baldintzak bermatzeko, zenbat eta laburragoak izan, errezago izango da plangintza egoki bat prestatu ahal izatea. Eta hontan, ikastegiek plangintza egokitzeko lan handia dute eta zenbat eta gehiago erraztu, eskertuko digute. Galdera gehiagorekin jarraitu baino lehen, eta, galderaren erantzun horiekin jarraitu baino lehen, prozedura apur bat azaldu nahi genizueke. Ze prozedura aurreikusten da? Lehenengo gauza, eta hemen dauden elementuak kontuan hartuz. Lehenengo irakasle taldea dago, ezta? Irakasle taldeak kontrolatzen duelako eta bere ardura delako irakasgaiaren garapena eta irakasgaiaren ikaskuntza emaitzak. Eure jakingo dute zeintzuk dauden dagoeneko garatuta, zeintzuk dauden garatze bidean eta zeintzuk izan daitezkeen garatu ezinezkoak. Garatu ezinezko horien artean, komentatu dugu, batzuk beste irakasgai batzuetara eramateko aukera baloratu daitekeela. Baina agian baten bat baztertu egin beharko da. Hori ez zaigu gustatzen, oso ajustatuta dauzkagulako, baina ondo pentsatu beharreko kontu bat da gauden egoera honetan. Behin irakasgaien ikaskuntza emaitzak baloratu ditugunean, orduan ebaluazioa aztertu beharko dugu. Ebaluazioaren parte bat, dagoeneko eginda dago, kalifikaziora eraman dezakegu. Eta beste parte bat, oraindik egiteke. Egiteke daukagun hori, baloratu zein den egingarria dagoen bezala, eta zein egokitzeko. Ze parte egokitu beharko genukeen. Irakasle taldeak prestatu duen proposamen hori, departamentuari jakinaraziko dio, eta departamentuaren barruan baloratuko da, alde batetik irakasgai bera, eta beste alde batetik hemen aipatzen genuen zati hau, ezta? Beste irakasgai batera eramateko aukera horiek, departamentuaren barruan baloratu beharko dira. Guzti honekin egingo da egokitzapen proposamen bat, bai? Egokitzapen proposamena. Eta egokitzapen proposamen hau titulazioari eta ikastegiari jakinarazi beharko zaio, jasota gelditu beharko delako, eta noski ikaslegoari jakinarazi beharko zaio. Ikaslegoari jakinarazteko biderik laburrena egela bidezkoa da. Eta, hemen ere oso importantea da, noizko, ezta? Ahalik eta lasterren aipatzen genuen azken ebaluazioa eskatu duten ikasleentzat, baina guztientzat edozein moduz, ahalik eta lasterren eman beharko da. Uste dugu, pasako diguten errektorearen eta errektoreordearen zirkular horietan, pasako dizkiguten deklarazio horietan, aipatuko den data izango dela apirilaren 30. Hori baino beranduago ez, mesedez. Hori baino lehenago ahaldala. Apirilaren 30 baino lehenago ahaldala ikaslegoari jakinari. Beno,
galdera gehiago prestatuak geneuzkan, ezta? Vale, ebaluazioaren evidentzia gorde behar dira, moldaketa batean gabiltza, ezta? Gorde behar dira, bai, beti bezala, indarrean jarraitzen du araudiak. Eta naiz eta egoera eta baldintza berezi batean egon, kontuan izan akreditazioak eta tituluen errebizioak eta egiten diren kalitate arlotik egiten diren prozedura guzti horiek eta horiek indarrean egongo dira aurten, hurrengo urtean eta hurrengoetan. Eta agian eskatu egingo dizkigute. Beraz, gorde egin behar dira. Egelarekin egiten baldin badugu, jasota geratzen dira. Bertan egiten diren jarduera guztiak, bai zereginetan entregatzen direnak, bai galdetegietan igotzen edo diren dokumentuak edo ematen diren erantzunak, eta bar. Beraz, egela bitartez egiteak errastu egiten digu lana. Bestalde batetik, aurkezpenak egin behar badira, aurkezpenak grabatu daitezke. Eta ahozko azterketak egiteko aukera baloratzen ari baldin bazarete, horiek ere grabatu daitezke, zen gogoan izan, ikasleek eskubidea izango dutela ebaluazio probak grabatzea eskatzeko. Orduan, ditugun tresnekin hau egitea ez da zaila. Hau ez da hain erresa. Nola iestu ikasleek kopia dezaten? Ze baliabide dugu hori kontrolatzeko eta zenbateko fidagarritasunarekin. Gaur egun ez daukagu egoera honen erabateko kontrola edukitzea bermatzen duen sistemarik. Ezin dugu guztiz ekidin, kopiatzea edo plagioa. Eta hau ez zaigu guri bakarrik gertatzen presentziala den unibertsitate bati. Hau orain arte online moduan lan egiten duten unibertsitateetan ere ez zeukaten erabat kontrolatua. Jakingo duzue, UNED berak, azterketen zati batzuk bertaratzekoak egiten zituela, fakultateetan eta barretan, ikasleek bertara joan beharra izaten zuten. Momentu honetan beste zera batzuk garatzen ari dira, baina edo Universitat Oberta de Catalunya. Horiek badiruzte plan piloto batzuk, martxan duela urte batzuk abiatutakoak, baina puntu-puntuan jarri gabe dauzkate, orduan zer esango dugu guk, proctoring sistemak deitzen direnak. Ez dauzkagu eta momentu honetan martxan jartzea ez da gauza erresa. Orduan, nola saiestu kopiatzea? Hemen ematen dizkizuegu pista batzuk edo aholku batzuk, antzeko enuntziatuak edo galderak, aldaketa txikiekin, ikasleen artean banatzeko, bakoitzari desberdin bat tokatzen bazaio eta ez badauka denbora asko bestekideekin konsultak egiten aritzeko, ez da erresa. Egia da, hausnarketa eta eskatzen duten moduko galderak ere, nolabait ere ekiditen dutela kopiatzea edo plagioa egongo balitz detektatzeko erresango litzatekeela, ezta? Galdetegiak prestatzen baldin badituzue, badakizue galderak ausaz antolatzen dituzten galdetegiak prestatu daitezkela eta erantzun aukerak ere ausaz antolatzen dituztenak. Eta baita ere galdera bankuetatik antolatuta eduki ezkero, eskatu alzaiola egelako galdetegien prestatzeko eta antolatzeko tresnari, hauta ditzala galderak ez guztientzat berdinak, ezta? Beste aukera bat da, galderak banan-banan aurkezten dituzten galdetegiak prestatzea, zera joateko aukera baliogabetuta dutela. Klaro, erantzuteko behar den denbora justua estimatzen baldin badugu,
Horrela ere, mugatu dezakegu froga egiteko ematen diegun denbora. Eta zalantza baldin badaukagu, gero, ahozko froga bat egin dezakegu, ahozko froga bat gero emaitzak, koherenteak direla baieztatzeko. Bale. Dena dela, lehen aipatu dugun protokolo hau indarrean dago, egia da ikasle guztiek ez dutela sinatu, lehenengo mailatakoek bai, baina egoera honetan edozein frogaren aurrean ikaslei gogoraraztea ez dagoela lekuz kanpo. Eta gogorarazpen hori egin daiteke orokorra, baina egin beharko litzateke froga bakoitzaren hasieran testu txiki bat ipiniz, bai? Eta adibidez, laugarren puntu honetan, ustezko iruzur kopia edo plagioaren aurrean bete beharreko jarraibideetan, zuzentzean ageriko bada iruzur bat, eta emaitzan ere ginen dauden iruzur bat egin dela, naiz eta proba egiten ari bitartean ezin izan dugun konprobatu, suspentsio kalifikazioa jarri ahal izango dela edo gutxienez, hau da pertsonalki egiten dudan gomendioa, gutxienez, lehen aipatutako beste froga, ahozko froga hori egin ahalko litzateke ikasleari eskatuaz, argudiatu dezala bere emaitza, ezta? Eman duen soluzioa, proposatu duen emaitza. Ez da posible edo zaila da edo denbora asko eramango luke ikasle askorekin ahozko frogak egitea. Baina, pentsatu behar duguna da, begiaren ertzetik irakurtzen ari naiz hemen agertzen diren mezu batzuk, eta kontuan izan behar dugula zenbat eta zenbat ordu pasatzen ditugun azterketak zuzentzen. Eta azterketak orain arinagoak izango badira edo onlineko kuestionario edo galdetegien bidez ordeztu ahal izango baditugu, prestatzea desente kostako zaigun arren, hori ere egia da, hor balantzan jarri dezakegula, zein egoeratan egin daiteken ahozko azterketa bat eta nori, eta zalderekin. Hemen planteatzen duguna, noski oso orokorra da, era askotako irakasgaiak dituzuelako eskuartean eta oso neurri eta baldintza desberdinetako taldeak. Beraz, soluzio bakar bat ez dago eta soluzio perfekturik ez dago, esan duke, inolako egoeratarako. Nik uste, kasu guztietan aurkituko dugula, nolabaiteko zirrikituren bat edo kezka sortzen digun zeraren bat, baina, hauxe da tokatu zaiguna. Behar bereziak dituzten ikasleak. Gaurren, adierazten digute, zetan, badagoen norbait, behar bereziak dituena. Titulazio ofizialetako ikasleen bazarako arautegiak 3. artikuluan dio, berdintasun eta justizia bermez ebalatu behar ditugula irakasle guztiak. Eta, klaro, dibertsitate funtzionala duten ikasleen premietara egokitzea lehendik ere, egin behar genuen, ezta? Orduan, kasu honetan ere bai, egokitzapen horiek planteatu behar dira. Eta nola? Jakinarazi dizkiguten beharrak kontuan hartuz. Behar horiek izan daitezke era desberdinetakoak. Eta batzuetan behar horiek dira denbora kontua, ezta? Denbora gehiago eman frogak burutzeko. Edo batzutan ikusmen arazoak daude, adierazi ikasleei nola egin pantailan ikusten dutena handitzeko. Edo letra tipografia egoak eta argiak erabili alten neurrian eta baita ere kolorea. Oraintxe konturatzen naiz adibidez, nik berdea eta gorria nahastu ditudala, eta berdea eta gorria bereizteko
arazoak dituzten pertsonak noski badirela, eta guentxe, barkamena eskatzen dizuet zuetakoren bat egoera horretan badago. Edo, audioak erabiltzen ditugu batzuetan, ezta? Okurritu alzaigu audioa erabiltzea galderetan edo azalpenetan. Badira pertsona batzuk hori entzuteko arazoak dituztenak. Agian ordenagailuan badituzte horiek testu bilakatzeko programak, baina denbora murrizten baldin badiegu horrek nekez funtziona dezake agian. Beraz, kontuan izateko gakoak dira. Eta frogak online egiteko zailtasunak dituzten ikaslei buruz, zer esan. Egia da, ikasleen eta enplegagarritasunaren arloko errektore ordetza aritu dela ikasleei, baldintza hauek bermatuta ez zituzten ikasleei ekipamendua eta konexioa helarazteko ahaleginak egiten, baina ez dela posible izan 100% edo guztiek ez dituztela adierazi. Eta batzuei agian ez zaie okurritu honetan zeudela, etxean badagoelako ordenagailu bat interneteko konexioa duena, baina eta zer gertatzen da ordenagailu hori momentu berean senide batek erabili behar badu beste azterketa bat duelako, edo gurasoetako batek telelanerako erabili behar badu. Claro, guztiei irakaskuntza emaitza berberak ebaluatu beharko zaizkie. Eta orduan ikasle horrek egoera eskasagoa izan dezake irakasgai guztietan, eta horregatik aipatzen dut hemen koordinazioa. Koordinazioa egoera horretan aurkituko den ikasleari, ez dakit, idatzizko lanak eskatzen baldin bazaizkio, modu eskalonatu batean egiteko, aldala, ezta? Edo egin daiteke bideo dei bat, edo telefono dei bat, ahozko froga bat egiteko, edo bertaratzeko froga ikastegian, posible baldin bada, ezta? Aukera guzti hauek kontuan hartu behar dira, eta bururatzen zaizkizuen gehiago ere bai seguru. Ikusten duzuen bezala, aurkezpen hau honekin amaitu da, eta nirekideak ibili dira zuen erantzunak, zuen galderak erantzuten, txatetik guztiak ezin izan ditut irakurri noski, orain esango didate, ia badagoen baten bat, hemen ozenean planteatzeko modukoa. Bai, mirari. Batzuk erantzun gabe utzi ditugu, behar dituzte... Ez zaizu entzuten agian itzalita daukazu mikroa. Orain? Ezakuru erantzuta, bai. Galdera batzuk ez ditugu erantzun, ze behar dute azalpen desente. Bale, nire arazoa da. Edo denari interesatzen zaielako. Beraz, goizeko saioan bezala, batzu dira orokorragoak edo ikutzen dute gehien bat, nola diseinatu ebolaketa plangintza berri hori. Eta beste batzuk dira teknikoagoak, tresna aldetik, nola zer egin dezakegun kopien aldean nolako gauzak. Orduan, lehenengo bi hiru galdera daude, ebolaketa berri horren diseinuaren inguruan. Bada, irakasgai berezitan nun praktikako gauzak dituzten, laborategiko irakasgai praktikoak, eta horren galdetzen dute, ea ebalatu daiteken laborategiko irakasgai praktikoak online. Suposatu tenatzen izango dela, agian inbarko dutela bestera batetara, galdetu ikasuntza maitz horiek, baina, bueno, edo justifikatu barko dela hori egin daitekela agian aurrez aurre salbuespen bezala, baina mirari usten dut galdera. Igual, hasi galdera honekin mirari, ea zer egin daiteken laborategiko irakasgai praktikoekin, da gero beste aldera pare bat komentatzen dizkizut. Bueno, barkatuko didazu, Mikel, baina ez dut ezer entzun, irten eta sartzen egin behar izan naiz. Vale, lasai, galdera zuzena motatzen dizut. Bai. Nola ebaluatu laborategiko irakasgai praktiko bat online? Oso ona, begira. Lehenagotik praktikak eginda badaude, pentsatzen dut zerbait entregatzeko izango zela. Izango zutela entregairen bat edo. Jarduerakoa.
eta hori ebaluatu daiteke. Orain kezka sortzen zaigu, ja, ezagit, nork egin duen, ezta? Nork osatu duen, lehenago entregatu ez dute. Bueno, lehenago ere kezka hori bera izan genezakeen. Begira, ni oaintxe laborategiko praktiketan nabil. Bueno, oaintxe ez, baina aste hauetan. Eta ikasleei eskatu dieguna da, eurek, etxean egin ditzatela, moldatu ditugu praktikak, hautatu ditugu etxean egingarriak ziren praktika batzuk, eta etxean egiten ari dira, eta guk eskatu dieguna da, dena irudien bitartez, argazkien bitartez, dokumentatu dezatela. Eta hori ebaluatuko dugu, baina baita ere, egingo diegu gero onlineko kuestionario edo galdetegi bat. Galdetegi horretan galdera batzuk izango dira aukera anitzekoak, eta beste batzuk izango dira eurek erantzun labur bat emateko modukoa. Egia da, praktika nahiko sinpleak zirela. Ezin izan baldin badituzue burutu, ikasleek ezin izan badituzte burutu, arazoa nolabait esateko potologoa da. Baina ebaluazio kontua bada soilik, galdera irekiak edo galdetegiak erabili, galdetegi tresnaren bitartez ebaluatzeko. Nik hori esango nuke. Ideiak dio, galdera horren gainean berak egin duelako, ez daukatela materialik ematen du. Orain jarri du, ez daukaten materiala. Bai, eske materialarekin ezinezkoa litzateke, ez da. Osa, izango litzateke prozeduren azterketa mota, no? Zelan erdi teoriko aplikatua, no? Galdera bat, Mirari. Mirari? Mirari entzuten diazu? Ez. WhatsAppen bidez bidaltzen diot. Beste laurtza, igual... Egingo dugu aurrera. Orduan, egingo duguna da, hori da. Etuko dugu apur batia Mirarik konexioa berriro hartzen duen, eta orain, pasako gara apur bat egelak dituen baliabide horiek azaltzen, bai. Gero, baliabide horiek eta gero joango gara konkretuetara. Hau Elenak azalduko digu. Era zabal batean, badauko ditzakun panorama orokor bat. Hori da. Bale, pues hasten naiz orduan. Bueno, ziondan hori, lehenengo kontatuko dugu hori orokorrean zenbat baliabide ditugu eta azalpen txiki batzuk, eta gero ja begirada zentratuko dugu, alde batetik hori taldeetan, ze beharrezko izango da, askotan taldeka lan egitea, eta bestetik gero zeregina urtzarekin, baina jakindaia eman dugula galdetegiak eman direla, eta collaborate, bide batez probatzen ari gara. Egelak eskaintzen dizkigun aukerak ikusteko zer egin behar dugu, betiko moduen aktibatu edizioa. Berdetik gorria jartzen da, eta orduan azten garaia eskuratu ditzakegu jarduera. Nondik azten gara? Gehitu jarduera edo baliabidea. Zenbat jarduera ditugu, 18 jarduera eta 7 baliabidea. Ebaluaziorako diren jarduerak guztiak, agertzen diren guztiak, ebaluatu daitezke, guztiak. Baina, badago irizpide dizuegela bereizteko.
klikatzen baduzue bakoitzan, eskuratzen duzue informazioa eta laguntza baita ere informazio laguntzailea eta bi klikekin zuzenki azkar batean hautatzen duzue edo klik batekin gehitu jarduera. Campus virtualeko lankideak, taldeak, Ramon Obelarrekin kontrastatu genuen, euren eskuliburuan duten eskema hau eta gaurkotu dugu eta eskatu diegu momentu honetan zer diren aproposa baita ere zuei azaltzeko. Orduan, hemen daukazue 18 jarduera modu antolatuta zeren arabera, kalifikazio motaren arabera eta kalifikazio liburuan agertzeko aukeren arabera. Osea, 3 bloketan agertzen dira, lehenengoa kalifikazio automatikoa daukatena, bigarren modulan eskuzko kalifikazioa, bi hauek kalifikazio liburuan agertuko dira, hau da, egelaren bidez guk kalifikatu dezakegu funtzio hori daukatelako. Eta funtzio hori gabeko jarduerak dira, kalifikaziorik gabe agertzen direnak, baina horiek guk egin beharko dugu gure ordenagailuan, baina esan nahi dut egelatik kanpo, baina gero gehitu dezakegu kalifikazio liburuan item baten bidez, no? Osea, posible aukera daukago ere hori egiteko. Jarri dizuegu hemen kolorez markotuta daukagu funtsezkoak ikusten ditugunak orain erakusteko. Eta baita ere, fijatzen bazarete, dimentsio bat handiagoa eman diegu. Beste guztiak baliagarriak dira eta interesgarriak. Baina, 3 irizpide edo baldintza hauek kontutan izaten, pentsatu dugu, egokia ikusi dugu guztiak erakustea ikuspegi orokor batean, baina gure atentzioa jarri galdetegietan, zeregietan eta collaborate bideogela honetan. Zeren arabera edo zertan oinarritu gara. Bertaratzeko unibertsitatea gara eta orduan egokitze prozesu hori bertaratzeko izatetik online funtzionatzea ez da egiten 24 ordutan edo 3 astetan. Premiazko formazioa behar izan dugu denok egokitzeko eta gero bai profila eta maila oso ezberdinak dira erabiltzaileen artean, erakaslegoaren artean, gure gaitasun digitala garapen ezberdina dauzka. Orduan, guzti hori kontutan izaten, hauek dira funtsezko jarduerak ebaluaziorako momentu honetan erabiltzeko. Orain bakarrik begirada jartzen dugu apur bat honetan, ikusteko baita ere holan distantzia batekin zer diren, galdetegia jarduera ikusi duzue Estibali Ruiz de Kamara irakaslearekin, eskaini duen formazioan, eta esango genuke, hau da, azterketa probak egiteko bereziki gomendatutako jarduera, jarduera izarra. Bai egin daitekelako ebaluazio hezitzailea, autoebaluaketarako kalifikazio gabekoa, eta baita ere ebaluazio kalifikatiborako erabili daiteke. Gero batutzailea edo batez besteko ponderatua, zuek erabiliko duzuen, puntuatzeko moduan. Zer egiten digu edo zer baimentzen digu galdetegiak? Hainbat modelako galderak eraikitzeko, bai aukeran hitzekoak, edo aukerak lotu, edo erantzun laburrekoak, edo baita ere irudia jartzeko, edo baita ere tekstuak mugitzeko, hainbat baditu erantzun irekiak direnak, eta orduan, aukera anitzak ematen dizkigu. Baita ere, galdera bankutatik ausaz aukeratzeko, edo baita ere saiakera kopurua ezartzeko, galderak nahazteko, ordena ezberdinak jartzeko, denbora mugak ere, hainbat posibilidade, Inkluso, esango genuke ere, emaitzak erakutziala ez, noiz, eta feedback emateko, eta noski, autoebaluaziorako erantzun zuzenak erakutsi. Eta guzti hori kalifikazio liburuan agertuko zaigu.
jakin dezazuela hori klikatzen duzuenean edozein jarduera, bai, baliabidea ere, agertzen zaizue informazio oso interesgarria, eta gero daukazue sakontzeko laguntza gehiago. Gaur goizean Urtzak esaten zuena, egia da, gelan hainbat ikur galderen bidez, dauzkagu zatika eta aplikazio bakoitzan informazio osagarria eta oso lagungarria. Ez gara joaten liburu potolo batera, bilatu baizik eta berehala ituna ikurra emanez, ematen digu agertzen zaigu beti laukitxo bat, eta zelan egin dezakegu, jasotzen dugu informazioa. Eta azkenik, zeregina eta collaborate jarduerak agertzen dira eskuzko kalifikazioa, ez da automatikoa, baina bai, egelaren bidez, daukagu funtzio kalifikazio liburuan agertuko zaigu, eta, jakin dezazuela, orain Urtzak azalduko dizuedana, baina ikasle lana jaso ditzakegu, ebaluatu, jarraitu, ebaluazio modu ezberdinez antolatu, gainera orain hori metodologia aktiboetan, hainbat evidentzia jasotzen ditugu zereginen bidez. Gero, ahozko aurkezpenak eta ahozko azterketak orain planteatzen ari garena, kolaboreiten bidez, bideo gelaren bidez. Jakin dezazuela, multzoka honetan ere baditugula jarduera kolaboratiboak edo irekiak. Momentu honetan ez ditugu gomendatzen horiek hasteko, baina pertsona batzuk bai funtzionatzen dute glosarioarekin edo lehen ikusi duguna wikiarekin, horiek ere bai gehitzen edo bai automatikoki kalifikazio liburuan agertzen erabil daitezke. Así que honekin, ikusi orokorra. Eskerrik asko zuen arretagatik. Galderaren bat nahi baduzu edo bideratu dezakegu geroago, zaidazue. Begira, galdetegiari buruz, ikusten dugulako gehienok ez da tresna hori erabili beharko dugula, hemen sartzeko erabili duzuen egelapi horretan badaukazue beste pestaina bat, gurea orain gauden hau ebaluazioa da, baina aurretik dagoena da galdetegiak, eta bertan daukazue alde batetik SD kamarak erabili zuen aurkezpena, eta beste alde batetik grabatuta daukazue saioa baita ere parte hartzen ez bazenuten. Bale? Txe daukazue tresna horren inguruko informazioa. Eta aukera asko ematen du, beraz, erabilgarria izan daiteke. Bestela, gaur goizean egin diguten iradokizunari kaso egingo diogu, zeren orain, ez, Iker? Zuzu argi ikusten? Nahi dezuen bezala, Iker eta Urtza eta Iker, zuek erabaki zein dijoan orain, lehenengo zeregina edo lehenengo taldeak. Venga, egingo dugu zeregina, venga. Horrera. Vale. Arratsaldeon, nik azalduko dizuet zereginak egelan nola antolatu. Era oso, zero mailan dagoen pertsona bati bezala azalduko dizuet, hau da. Ikastaroan maila askotako irakasleak zaudete, egela erabiltzen duzuen gauza askotarako eta oso gutxi erabili. Orduan guztiei erantzun egoki bat ematea zaila da, eta pentsatu dugu, egokien azala, apur bat jarrai batean edo, baina gutxi erabili duten horiei baliabideak ematea erabiltzeko eta danok behintzat aukera izateko. Orduan, momentu konkretu batzuetan behar bada, erabiltzen duzu gauza guzti hauek ezagutuko dituzue. Orduan, zereginen ezaugarririk edo importanteena da, edozein zeregin mota igo daitekeela, hau da, zereginen atala edo zeregin bat zabaltzen duzunean, ikasleek igoitzake artxibo ezberdinak, izan daitezke testu artxiboak, bideoak, audioak, HTML-ak, eta horrek ematen digu
produktua edo bereiek sortzen duten produktu hori ezberdina izatea. Uste dut, hor galdera bat egon dela hasieran, bai? Egelako atal honen bidez, produktu guzti horiek igo ditzakegu online ebaluatu. Horretarako, beti bezala egelan, hor eskerraldean goiko partean daukagun edizioa piztu, gero eskumaldera jeitzi, eta hor behan agertzen zaizuen jarduera edo klikatu, eta topatu zeregina. Bai, zeregina klikatu estean, hasiko gara zereginaren definizioarekin. Importanteena da, bi perspektiba daude, bata da pedagogikoa dena eta bestea teknikoa. Hau, zeregina prestatu behar dugu, klase presentzialetan egiten dugun bezala, hau da, definitu behar dugu ikaslek zer egin behar duten, definitu behar dugu zeregin horren pena nolakoa izango den, zein ezaugarri izango dituen zeregin horrek denbora kontuan, eta definitu beharko dugu ere zelan ebaluatuko dugun. Ze motatako feedback emango diogun, eta kalifikazioa ere zenbateko izango den, ze eskala motarekin, eta gure jarduera osoaren edo irakasgai osoaren zenbatekoa izango den. Daukagunean, gauza da, egelako atalak da bolkatzea. Orduan, orain joan maraiz, pizkanaka hori azaltzen, eta ikusi egelan dagoen orden bera ez dudala jarraitzen. Nik jarraitzen dut orden pedagogia pentsatzekoa. Baina, behin egelara igo nahi baduzu eta modu honek edo plantilla honek zaintasunak ematen dizue, utzi dizu eta utziko dizuet ere nik grabaturako bideotutorial bat egelatik zuzenean nola egiten den ikusten dena. Orduan, lehenengo puntua izango zen zeregina definitzea. Definitzea izango da, ikasleari ematen diogun informazioa, berak jakin dezan zer egin behar duen nola, adibidez, proiektu batean edo PBL batean izan daiteke estenatokia, ez? Horretarako, idatziko dugu zereginaren izena edo esenplua, deskribapen bat idatzi genezake, eta hemen atal honetan igo ditzakegu irudiak, emotikonoak, multimediak, linkatu ditzakegu interneteko bestelako orrialdeak, bai honek ematen digu ediziorako atal txiki bat da. Gogoratu ezazue, hau, erakutzi nahi baduzue zeregina agertzen den atal horretan, pestain horretan egelan, beko hau markatu behar dela. Oso importantea da, bentsate hasiera batean batzuetan gertatzen zaigu, ez zaitu urtetzen, ez zait, gogoratu ezazu beti ere klikatu egin behar ditugula gauza guzti horiek, bai, oso aditasunan ibili behar horretan, ze despiste horiek gero zaitasunak ekartzen dizkigu. Eta aukera daukagu hemen ere, igotzeko gure ordenagailuan daukagun fitxategi bat, bai? Fitxategi hori gero ikasleek deskargatu halko dute, eta ikusi zereginaren atal garrantzitsuenak edo zuek hasiera batean aurkeztu nahi diozuena. Informazio hori edo deskribatuta daukasunean zer egin behar duten eta markatuta daukasunean nola zereginaren antolaketa egingo du. Antolaketa nondik, denboraren ikuspegitik eta olakoetatik. Hortaz, zereginaren garapen mota bi eratako izan daiteke. Hau da, zereginak izan daitezke edo online egitekoak, testu bat adibidez online idazteko, egelan sartzen dira eta testu bat idazten, eta hori klikatuz gero, markatu ditzakezu zenbat hitz kopurua adibidez, bai, hemen dugu. Ensaio bat idatziko dute 200 hitzetakoa, eta hemen gaitzen baduzu ez di utziko 200 hitz baino gehiago idazten. Edo beste aukera bat da fitxategi bidalketa. Beraiek fitxategi ezberdinak egiten beraien ordenagailuetan eta gero hemendik zuen bidaltzen dizuete eta hor gelditzen dira gordeta egelan. Ze formato? Testu formatu ezberdinak, audioa, bideoa, irudiak, HTML, horretarako guk erabaki genezake zenbat fitxategi kopurua, zenbat fitxategi igoko ditugun, hementxe, eta bat, bi, 8, dana dalakoa, pentsatu dezakegu ere eta markatu dezakegu zein dan tamaina, fitxategin tamaina zenbateko izan. Topea, 20, bai? Digo, fitxategiak izaten badira da, irudi gehiago dutela, edo gutxiago, edo ikusteko apur bat, zein izango dan lanaren bukaerako tamaina edo. Eta ze fitxategi mota onartuko ditugun. Hemen klikatuz gero, aukera pila bat dauzkagu. Eta agertzen zizkigu aukerak, izan daitezkela edozein fitxategi, edo aukera konkretuak,
irudi fitxategiak edo testuak. Eta jartzen dizkiegu ere alboan zein estentzio onartzen dituen egelak. Bai? Pues MP3, dana dalakoa. Bai, hemen aukeratu ditzakegu. Behin, bidalketa mota aukeratuta daukagula, taldeka edo banaka lan egingo duten zehaztuko dugu. Taldeka egin dezakete lana, edo banaka, eta orduan hemen markatzen dugu, da garrantzitsuena. Behin, taldeka eginda jartzen badugu, behartuko ditugu ikasleak taldeko kide izaten bidalketa egiteko, edo ez. Egon daitezke batzuk taldeka egingo duten bidali dezakete horiek, eta beste batzuk bakarka beraien egoerarengatik eta bebai bidali dezakete, zuen garapenaren arabera eta zuen diseinuaren arabera, hori zehaztu beharko duzuen. Behartuta daude taldekide guztiek bidalketa egitera, edo talde bakoitzetik pertsona batek bidalketa egitearekin nahikoa da. Bueno, gozo horiek zehazten joango zarete. Lehen, Helenak komentatu duen bezala, hau esek dira, galdera ikurra hauetan, eta beti agertzen dira, klikatzen baduzu agertzen delako azalpen txiki bat, oso harrigarria erabaki hartzeko, bai edo ez, nahalakoa. Eta hemen egongo da ikasleen taldekatzea. Kasu honetan nik ez dauka taldekatzerik. Taldekatze hau kanpoan egiten da, bai, guk ikasleak taldekatu ditzakegu eta gero azalduko digu bezala Ikerrek jarduerak egiten dituztenean, zehaztuko ditugu, ze talde nahi dugun jarduera horietan. Behin, informazio hori eman garapenaren informazioa, zereginaren gaineko bestelako informazio batzuk, informazio garrantzitsuak izan daitezkenak. Bata oso garrantzitsua dena, izango da, datak, bai? Hemen zehazten ditugun data guztiak, ikasleari ikastaroko egutegian agertuko zaizkio, egelako egutegian. Nahiko interesgarria da hori, eta nik gomendatzen dut beti ustea ikusgarri egutegi hori ze ikasleak hor jarraitu dezake oso ondo ikastaroaren, kasu honetan irakasgaiaren garapena, bai? Eta beste gauza importante bat da, egelak uzten duela epez kanpo bidaltzeko aukera. Ikasle batek igo dezake bere jarduera epez kanpo, baina guri irakasleari esango digu egelak zenbateko atzerapena zigorben. 5 minutu, 3 edo 4 ordu eta 56 minutu. Bai, gauza guzti hauek izateko guk aukeratu behar ditugu, zentzuk nahi ditugun eta zentzuk ez. Hala aukera daude. Hemen markatua dagoena, entregatze data. Zehaztu beharko dugu, noiztan entrega egiteko data. Izan daiteke entrega data bakarrik markatzea eta hor gaitu egiten dugu, edo markatzea ere, entrega dataz gain beste data bat, apur bat luzeagoa, non izten da denbora. Osa, apur bat, como una segunda oportunidad. Egin dola izan. Hor, nik kasu honetan adibidez, ez du jarri. Bai, baina jarri daiteke. Bebai, markatu balezake, entrega data da, garen 14, baina danok ez dut esertan 14. Hasi zintezkete entregatzen, 7tik aurrera, bai? Eta gaitu. Hori oso importantea, gaitu. Oso importantea, bestela guztia, gertamera gelditzena. Eta interesgarria izaten da ere, guri gogorarazteko, irakasle gogorarazteko, jartak dauzkagula kalifikatzeko, ipintzea data bat, guri gogoratzeko, ez? Hori gogoratu ezazu, kalifikatzeko dauzkazula. Bai? Hemen ere, markatu dezakegu, deskribapenean agertzea, ikastaroaren deskribapenean, hor hasierako atal horretan, edo ez. Lehen esan dugun bezala, egelak ematen duen beste zera importante bat, beste, ez dakite, jardun importante bat hauze da, saiakerak. Hau da, ematen du aukera ikasleak behin eta berriro lana igoteko guk nahi badugu. Hau interesgarra izan daiteke ez, lan bat egiten zoazenean, eta guk egin nahi ziogunen iradokizunak, eta iradokizun horren gainean, erantzuna ematen diote, hobetzen dute lana, eta pizkanaka lan bat sortzen doazenean. Adibidez, gradu amaierako lanak, edo bestelako proiektu batzuk, ez? Orduan, aukera daukagu. Berriro, saiakerak zabaltzeko, eukitzeko, inoiz ez dago, bakarra da. Igotzen duzun dokumentu hori izango da, balatuko dana. Izan daiteke eskuz egitea, hau da, nik zuzentzen bakoitzean esango dizut. Morain badaukazu aukera berriro igotzeko, edo ez? Edo izan daiteke automatikoki daukazu aukera denbora guztia igotzeko, gainditu arte. Osea, nik jartzen dizudanean 5 edo 7 edo dana alako, orduan jazta, gainditu duzu ez daukazu aukera gehiago. Nota hobetzeko ez daukazu, baizik eta gainditzeko. Bueno, hau, irakaslearen erabakia da, kontuan eukinda, lan mota, metodologia, eta baita ere, zer lortu nahi dugun lan horrekin, ez? Ebaluazio bakar, ebaluazio jarrai, nahi duguna bakoitzak. Eta saiakerako kopurua ere markatu dezakegu.
nik esan dezaket, bale, bai, dauzkazu, bai, emango dizut eskuz aukera, edo emango dizut aukera gainditzeko, baina bakarrik emango dizkizut 5 aukera. Hemen klikatzen dut, 5 aldiz. Eta 5. ez baduzu gainditu, pues zerrez, ez daukazu aukerarik gehiago igotzeko. Bai? Hori da, lehen esan dudan bezala oso garrantzitsua da, ez bakarrik alde teknikoa hemen azaltzen ari zera, baizik eta alde metodologikoa eta jardueraren garapena ondo pentsatuta izatea. Pasatu da, bai. Orain, daukagula jarduera definituta. Jardueraren garapena eta ezaugarri garrantzitsuenak zehaztuta, heldu beharko gara feedback eta zuzenketak egitera, ebaluazio momentu batera. Orduan, hemen kolatu zait, gaztelerazkoa barkatu. Bueno, zuzenduko dut hurrengorako. Hemen feedback mota ezberdinak emateko aukera ematen digu egelak. Honetan ere, pentsatu beharko dugu zer datorkigun bakoitzari hobeto. Normalean, eta erabili ez baduzue asko, erramienta hau, nik gomendatzen dizuet hauze, feedback iruzkinak. Hau da, zuek zuzentzera zoaztenean, zabaltzen zaizu holako bloke antzeko bat, non idatzi dezakezu iruzkina, eta bidaltzen zaio zuzenean, ikasleari, bai? Pintzen diot kalifikazio bat, eta iruzkin kualitatibo idatzi bat. Badago beste aukera bat, dala PDF gaineko barrak. Honetan zer? Bueno, ikasleak igotzen duen PDF hori, zuzenean jartzen zaizu zure pantailan nolabait, eta aukera daukazu horren gainean, irudi egiteko, anotazioak egiteko, gainean zuzentzeko nolabait, bai? Badago ere, lineaz kanpo, hau da, egelatik kanpo daukasun kalkulu horri bat igotzeko aukera, behin kalifikazioak sartuta jaisteko berriro, ez da egokiena, ze badago kalifikazio horri bat egela, eta badago ere, fitxategi ezberdinak eukitzeko zure ordenagailuan eta feedback fitxategi horiek igotzeko. Gehien erabiltzen direnak hauek biak, bai? Beraien dokumentuaren gainean idaztea eta feedback iruzkin bat ematea, idatzizko iruzkin bat. Zeran komunikazioak, jakinarazpenak. Hau da, guk behin kalifikazio feedbacka idatzi pentsatu edo markatu dugula, nola helduko zaio ikasleari. Ikasleari bidalketa, guk markatu dezakegu zuzenean heltzea behin eginda daukagunean ebaluazioa, bai? Bestalde, beste aukera batzuk ere badauz ematen dizkigu honek, eta dira, bidal hemen, epez kanpo dauden bidalketen berri ematea edo ez, lehen esan duguna, bai? Behin igotzen dituztenean lan horiek, aukera daukagu jakiteko, dugu informazio hori eukin nahi badugu, nortzuk igo duten epean eta nortzuk epetik kanpo. Markatu badugu epe luzetxoago bat, edo, informazio hori guretzako interesgarria bada. Interesatzen zaigun, ikasleari, lehen esan dudan bezala, heltzea edo ez, notifikazio hori guk ebaluatzen dugu momentuan, edo itxarotea. Ez, nahiago dut ez heltzea zuzenean, baizik eta ikaslea sartu dadila egelan ikusteko, behin danak ebaluatuta daudenean. Hemen, joango gara zehazten. Bai, jakinarazpenak, hau da, pentsatu beharko dugu ikaslekiko komunikazioa, hau da, ikasleko hartu emanak ebaluazio bideo honetan, zelan egingo ditugun. Eta azkenengoa, kalifikazioa. Orain arte egin duguna feedbackari lotuta doa. Alde kualitatiboari. Alde kuantitatiboarekin lotua, hemen dago. Hemen, puntuazioa zehaztuko dugu. Hemen, badauzkagu, ematen dizkigu aukera ezberdinak, eskala mota ezberdinak erabiltzeko. Eta eskala mota ezberdin horiek lotuak joango dira puntuazio motarekin. Orokorrean, guk erabiltzen dugun kalifikaziorako egokiena da puntuazioa zehaztea eta jartzea gehienezko puntuazioa zein dan. 10 edo 100 gainean ebaluatuko dut edo dana dalako. Bai, orduan hor zehaztuko dugu. Lan honek, batetik 10 ez, 10, 9, 8 edo 100 edo dana dalako. Hemen importantea da ere, kalifikazio metodo hauek. Bi aukera ematen dizkigu. Zuzen arrunta, izateke kalifikatzea, hau da, ipintzea, batetik 10erako nota adibidez, eta zehaztu badugu aurretik feedback idatzia ematea. Hori izango litzateke simpleena nolabait, bai? Baina hala ere hori da orokorrean gure azterketetan adibidez eta lanetan egiten duguna, guk jasotzen ditugu lan idatziak, kalifikazio bat ipintzen dugu eta egiten ditugu iradokizunak.
beste aukera batzuk, eta batez ere adibidez metodologia aktiboetan edo ABP, holakoetan ari zaretenontzako badaude beste aukera batzuk ere. Gertatzen dena da, teknikoki ere aukera hauek zailtasun gehiago ematen dituztela egelan. Bai, ez dira zailak, baina zailtasun gehiago ematen dituzte, ze eduki behar duzu adibidez rubrika prestatuta, rubrika hori igo egelara, eta gero hemendik klikatu eta pagartu dadin. Ikusiko dugu gero nola gelditzen da. Nik gomendatzen dizuet, orain, erabili ez duzuenok, erramienta hau, zuzen arrunta egitea, zuzenketa arrunta. Eta, edo animatzen bazarete, gogoa daukazuelako, denbora daukazuelako jarraitu horrek. Baina bestela, horrekin nahikoa da. Eta bestean, gehiago trebatuago zaudetenok, besteetara pasatzea. Ebaluazio hori da zein da, egitzea, iten konkretu batzuk beti errepikatzen direnak, badakigu jarduera hau egiten danean, beti daudela zuzenketa. Eta orduan, aukeratu izango dugu iten horien artean, eta apur bat automatikoago izango da feedback kualitatiboa. Beti dago ez dakit ze galderan hau gertatzen da, eta orduan, eukitzea olako zerrenda bat, tipo eta hortik aukeratzea. Orduan, zuzen arrunta izango litzateke hori da, kalifikazioa eta guk idazteko aukera, feedbacka ematen kualitatiboa, eta beste biak errubrika, eta hemen nahazten dira errubrikan kuantitatiboa eta kualitatiboa era automatian, eta ebaluazio gida izango litzateke eukitzea puntuazio bat, kalifikazio bat, gehi erantzun tipo batzuk edo esera batzuk, esaldi tipo batzuk erantzun kualitatiboa emateko. Baina hori da bakoitzaren arabera. Eta gero, hori izango litzateke ja bukatuta, badaukagu dana egin, badaukagu definizioa, badaukagu garapena, badaukagu ezaugarri konkretuak, eta badaukagu nola kalifikatuko dugun era kualitatiboan eta era kuantitatiboan. Zela ipiniko diogun nota eta ze eskalaren gainean. Bueno, orduan orain, beraiek egiten dituzte zereginak eta guri zuzentzea tokatzen zaigu. Zuzentzeko, zelan egin behar dugu? Gu zereginaren barruan sartzen garenean, kasu honetan nire egelako zerake agertuko dizkizuet, eta orduan hemen agertuko zaizkizue zenbat parte hartzaile dauden, hasiera batean agertuko zaizkizu informazio orokorrak, Honek ere balio dizue, klikatzen duzuenean zereginaren gainean, ikusteko nola doan zeregin hori. 120 pertsona daude, 67 bakarrik entregatu dute, oraindik ez dut bat ere zuzendu, edo danak zuzendu ditut, kasu honetan danak daude zuzenduta, EPEA zen, eta oraindik EPE mugaia amaituta dagoenez ezerrez. Eta horren behan, informazio horren behan dauzkagu bi aukera. Bata da, kalifikazioak ikusi eta kalifikatu, edo zuzenean kalifikatu. Hemen klikatuz gero, ona eramaten gaitu eskuman daukagun pantaila honetara. Eta pantaila honetan gauza ezberdinak egin ditzakegu. Hemen agertzen zaizkizuenak. Egin ditzakegu ikusi, entregak blokeatuta badaude, denbora pasatu delako, desblokeatu. Ikusi zeintzuk diren, entregatu dituzten pertsonak zeintzuk diren. Eta importante edo, ondo dagoen gauza bat hauze da, bekoa da, dela deskargatu ditzakegu enbio guztiak. Hau da, bidali dizkiguten lan guztiak, deskargatu ditzakegu gure ordenagailura zip formatuan deskargatzen du zuzenean. Eta hori gorde dezakegu, inprimatu edo behar dugun guztia egin. Orduan, pantaila honetan laguntzen diguna da, ikusten zein dan garapena, zelan doan, amaitu dan edo ez, eta zelan doan garapena, eta gero, bidalkeketekin, gauza ezberdin horiek egitea. Batez ere deskargarena positiboa izan daiteke, erreztu dezake laguntza, erreztu dezake bidea online egitera, ez gaudenok oso dituak. Feedbacka emateko aukera ezberdinak esan dizkizuet lehen. Eta hemen adibideak. Bata da kalifikazioa gehi feedbacka. Hau da lehengo aukera esan dizuedana, ipintzen duguna, zuzentzeari ematen diogunean, eta zuzenketa normala, ez da gindola esan, lehengo aukera hori. Honetan kalifikazio bat ipiniko diogu, eta hemen idatziko dugu batetik 10era, ze kasu honetan ikaskala ipini dut. Hemen dauzkago ikaslearen datuak, eta hemen nola doan ebaluazioa. Ikasle honek, ez du ezer bidali, 6 egun eta 9 atzerapena darama, eta, editatu dezake oraindik, nik niolako, bigarren aukera, ez dut kalifikatu. Orduan hor dago, baina hemen
eukingo nuke aukera ja kalifikatzen hasteko egongo balitz ja lana. Barkatu, eta horren azpian, kalifikazio horren azpian, agertzen da, hau, eta hemen da idazteko, kalifikazio horren feedbacka idazteko, bai? Eta testu bezala idatzi denezake, irudiak sartu, emotikonoak, hemen dauzkazuen guztia, bai? Da, por bat, testu editore bat moduan. Eta hau da, hauze, da, ikasleari helduko litzaiokeena. Bere kalifikazioa eta gure iruzkina. Beste aukera, rubrika. Hemen errubrikan, hauze agertzen zaigu, eta ikusten dugun bezala, hemen daukagu ikaslearen lana. Zergatik agertzen zain diri hemen ikaslearen lana? Jarri dudalako, nahi dudala PDF-aren gainean editatu. Goratzen zueren. Eta hemen dauzkat editatzeko herramientak. Orduan, hemen PDF-aren gainean nik halko nuke idatzi irudikatu dana dalako. Bai? Zer gehiago agertzen da hemen? Hemen agertzen zaizkigu bidalketaren datuak. Kalifikatuta dagoen ez, eta zer. Hemen bidalketaren dokumentua. Eta hemen, behan, esan dizudan bezala, nik rubrika sartu nuen, hirugarren aukera hori, eta orduan agertzen da rubrika. Eta hemen klikatuz joan ninteke, berdez dagoena da klikatu dudana, eta ebaluazioa egin. Puntuak eta agertuko zaion komentarioa edo. Bai, orduan, hau izango litzateke rubrika eran jarriko banu eta PDF-a editatzeko moduan jarriko banu, edo beraiek igotako dokumentua editatzeko moduan. Hemen ere, lehen esan dizuet beste aldean agertzen dela deskargatzeko, apur bat, selekzio bat egiteko modu bat. Ari garenean zuzenketak egiten, eskumako goiko aldean, hemen agertuko zaizkigu, edizio, zein dan ikaslea, eta gero hemen klikatuz agertuko zaigu ere zer nahi dugun areatzea. Hau da, nik dauzkat 200 ikasle, edo gehi klasuletan bezala. Orduan, nahi dut bakar, eta hasi nintzen zuzentzen atzo, baina ez nuen amaitu. Orduan, ni sartzen nahi zuzenean, eta ez badut ezer klikatzen hor, agertuko zaizkit danak hasieratik. Zuzendutakoak, ez zuzendutakoak. Baina nik erabakitzen badut, nahi dudala bakarrik, nire ebaluazioa ez ditudanak zuzentzu agertzea, klikatu dezaket horretan, atal horretan, eta agertuko zaizkit horiek. Edo ebaluatu ditudanak bakarrik, edo ez dutenak bidali, bai, badauzkagu moduak filtroak egiteko, bai, eta guri ateratzeko nahi dugun informazioa. Eta ez gara zertan beti atzera aurrera ibili behar, danak atzera aurrera, ikaslerekin zoratzeko modukoa delako. Hau da, lehengo esan dizuedan errubrika, bai, handitu dezazuten. Eta bukatzeko, lehen esan dudan bezala, azkenengo atala da, zuek kalifikatu eta feedback egin ostean, da nola bidali, nola komunikatu feedback hori. Bueno, pues, hemen, taldeka egin baduzue, badago aukera bat, kalifikazio berdina eta komentario berdinak talde osoari bidaltzeko, edo ez, edo bakoitzari, taldeko kide bakoitzari berea. Bai, hori erabaki duzuen eraren arabera, baina hemen zehaztu beharko zukete, bai, edo ez. Eta bukatzeko, ja, behin zuzenduta daukazuela, hemen azpian, badaukazue gorde aldaketak, eta listo. Gorde aldaketak eta hurrengo jarduerara pasatuz, hurrengo tareara nolabait, eta hemen oso garrantzitsua den zerbait. Nik hasieran erabaki dut, jakinera ikasiko zaiela ikaslei, behin ebaluaketa eginda daukadanean, zuzenean helduko zaiela. Hemen aukera ematen dit, hori kentzeko edo mantentzeko. Klikatuta badago, nik behin ematen badiot aldaketa gordetzeko edo aldaketa gorde eta hurrengo erakusteko, helduko zaio mezu bat berari, esaten zuzenduta dago, badauzkazu ja emaitzak. Kentzen badut hemendik, ez, sartu egin beharko da plataforman ikusteko. Bai? Eta horrekin gutxi gora bera, okengo genuke jarduera planifikatuta, diseinutik ebaluaketara arte, eta ebaluaketa eginda, eta ebaluaketaren komunikazioa eginda ere. Eta, ez dakit oso ondo, azaldu dudan, baina dudarik edo badago. Beno, ez dakit azken ez zaiten zuten. Bai, entzuten da. Bai, entzuten da, bale. Azken partean kurtsorea jartzeko esan du norbaitek, baina, bueno, bideo-tutoriala prestatuta daukazunez, eta laizzer konpartituko diguzunez, uste dute
hau guztia errez argituko dela. Bai? Orduan, txanda emango diogu Ikerri, azaldu dezan nola prestatzen diren eta nola kudeatzen diren taldeak egelan. Beno, bideoak enduko dut, natura erdian dagoelako eta konexioa txarra delako. Entzuten da ondo? Bai, ez da? Bai. Vale. Bueno, aurrera egingo dugu orduan, denbora gutxi daukat, orduan, bueno, ja ikusi dugu, galdetegia funtsezkoa, ebaluatzeko, zereginak bidaltzeko, ere zereginak funtsezkoak izango dira hemendik aurrera, batez ere etengabeko ebaluatzeko, Blackboard kolaboratzeko, baina beste kontutxo bat, gerta daiteke hau, taldeena erditik egotea, orduan, aurrera doan. Vale. Zergatik taldeak, bueno, ikusiko dut teknikoki nola antolatu taldeak eta ze kasuistika egon daitezke. Taldetan sartzeko, erabiliko dut zera, partaidetik sartu behar gara, beti eskarre aldetik, taldeak antolatzeko, behin hemen sartuta. Justu taldeak antolatzeko hemen sakatu beharko genuke, kontu zuekin, eta hemen taldeak aukeratu. Orduan, partaideak, taldeak. Vale, eta hemendik aurrera, hau da garrantzitsuna. 3 kontu ezberdin agertzen zaizkigu hemen. Askok ez dakizu hau eta hau garrantzitsua da. Gerta daiteke adibidez nire ikasgaian, erderazko taldea eta euskarazko taldea egotea, ingelesezkoa baita. Orduan, ikusiko dugu nola taldekatuko ditugu gero, baina lehenengo. Normalean talde ezberdinak izango ditugu gure ikasgaian. Adibidez, lanak egiteko eta hori da arruntena. Orduan, hau egiten da hemendik. Taldetik sartu, editatu, hemen sakatu, eta erabiltzaileak gehitu. Agertuko zaizue desplegabea, aukeratu nortzuk daude talde bakoitzean. Aukera daukazue gainera talde bakoitzari irudi bat jartzeko. Hori gero ikusiko duzue nola ikuspegi orokorrean, taldeak kudeatzeko eta primeran datorkigu. Bakarrik hau. Simpleena azalduko dut bakarrik. Bueno, eta ikusten dituzue taldeak. Hemen talde bakoitzan, ikasle ezberdinak egongo dira, eta joten gara talde gehiago sartzen. Baina lehen aipatu dena, gerta daiteke, adibidez, hori, ingeleseko taldea izatea, eta 3., 5. eta 7. taldeak egotea, edo euskarazko taldea, edo lan modularra, adibidez gure artean ja oso ohikoa da. Lan modularra egiteko, K7, K6, K5, orduan hori antolatu dezakegu honen bidez, taldekatzean. Hau oso garrantzitsua da, zeren gero ikusiko dugu nola zeregina honen bidez bideratuko dugu taldean egiteko. Hurrengoan, ikusten duzue ikuspegi orokorran, orduan agertuko zaizue. Euskarazko taldeak hauek, ingelesezkoak, modulokoak, horrela agertzen da, eta ikusten duzue iruditxoa. Berriro, errazten du asko lana, gero adibidez, ja zereginekin sartzen naizelako, urtzak azaldu dugu, gutxi gora bera, orduan jarriko dugu taldeko bidalketa, guztiek bermatzearen hori azaldu dugu, eta hemen, hau ez dugu azaldu, hemen taldekatzerakoan aukeratuko dugu, K7 modulua, ingeleseko taldea dena delakoa, hau garrantzitsua da orduan. Eta azkenik, kalifikatzeko ikusi dugu nola, guztak erakutsi dugu, kalifikatu dezakegula, eta azken hau, nola, ikasle bati kalifikatuta, adibidez, gure lana eta hemen aukeratuko dugu kalifikazio edo komentarioak aplikatu talde osoari. Eta hau da dana taldeekin. Batez ere berriro, gora aipatzen dugu, talde ezberdinetan daukagunean hau garrantzitsua dela. Eta gerta daiteke, nahiz eta 3 aste izan, hau behar izatea. 3 minutu erabili ditut, hurrengo kontua, kalifikazio liburua egelan, antolatuko dut ere. Ondo entzun da, ezta? Mikel, Urtza? Bai. Bale, ondo. Bale, orduan, kalifikazio liburua. Funtzean, zertan datza? Berriro, momentuz, zuetariko gehienok hasi berriak zaret honekien, orduan, askoz jota eta batez ere, azken aste hauetan, igual bidea duzu zereginen bat, hemen daukagu. Eta kuestionario edo galdetegi bat. Hori egiteko, argi dago, kalifikazio liburua ez duzuela erabiliko. Hemen normalean osatzen dugulako notak eta bar. Horretarako, urtsak esan digun bezala, zereginean
sartuko gara eta kalifikatu. Baina zer gertatzen da, zer gerta daiteke, azten baldin mazarete honekin, Moodleekin, klaro, zeregin ugari izango dituzue, galdetegi txiki asko, bai igual gaika edo dena delakoa, eta hau da etengabeko ebaluazioa. Etengabeko ebaluazioa eta gainera formatzailea. Hemen gakoa da nola eman feedback. Orduan, feedbacka eman badegu, hainbeste lan kudeatu eta bar, Moodle plataforma edo Egela plataforma funtsezkoa da, eta atez ere kalifikazioa. Hau argitu nahi nuen. Eta hurrengoa, hemendik bakarrik nola sartu, bete bezala, kasu honetan kalifikazioan sartuko ginake, gezi hau gaizki dago, kalifikazioan sartu, eta gero azken kontutxu bat, klaro ikusi dugu zereginak, galdetegi, hau da, egin ugari egon daitezke, eta azkeneko amaierako nota. Amaierako nota kalkulatzeko bi aukerako dituzue. Eta laburki esan da, gero tutorialetan edo eskuluburuetan sakondu ezakezue. Bata da, gehiketa, hau da, urtzak esan digu. Zeregin hau, 30 puntu balio ditu. Azterketa, 30. Eta jutketa egiten. Edo gerta daiteke media ponderatu bat egotea. Eta media ponderatuan, horrek esan nahi du, lantxoa honek balio duela, ez dakit, 30%. Horrela egiten da, bakarrik zuek jakitea. Eta maieran, nota bat izango du. Eta zer gutxi gehiago. Askok galdetu diguzue, nola, ea aukera daukagun, zeren ohituta zaudete estelera, ea aukera daukagun esportatzeko, gure kalifikazioak estelera, eta gero, adibidez, hasieran egin dugun ebolazioarekin elkarlotzeko. Aukera daukazue, hemen ikusten duzue. Berriro, gauta, eta gero birpasatzeron topatuko duzue, esportatu, estel bezala, kalkulu horri bezala esportatu, eta eginda. Gehiago sakondu nahi duzuela, hemen izan dena. Galdera ikurretan, edo kampus virtuala, eta adibidez Ramon Berrelek egin izan duena, itxela da. Ondo adierazita da, eta gainera esaten duguna. Egokituko dugu, zeuen mailera. Kontuan izan da, 0 mailara egokitu izan dugula. Eta bezerik ez. Ike, galderatxo errepikatu dezakezu, jartzen dute partaideak klikatuta gero, ez duela topatzen pertsona batek taldeak non agertzen den. Behar bada markatu dezakezu berriro, mesedez? Partaideak klikatuta gero, taldeak non agertzen den. Topatzen dut. Bai. Dut berriro. Dena den hori birpasatu, hau... Bai. Bale? Esaten nuena, hemendik sartu hartzen dute zera, hemendik sartu, partaidetik, eta gero taldea. Eta taldea hemendik egiten da. Orduan, klaro, esaten nuena, ez da agertu, zeren, klaro, betikoa, esan dute, kontuz gurpilarekin, gurpilan sakatu eta taldeak. Sakatu ostean, orduan berton sartzen dute. Eta taldean, hemen egoterakoan, hemen taldeak antolatzeko aukera izango duzue. Berriro, tutorialak eskuratuta eta oso erraza izan da. Hau ia. Listo. Oso ondo. Bale, minutu bat gelditzen zaigu. Zartako denboran. Eta guain Mikelek azalduko dizue, azkeneko puntua. EHU edonondik egelapi honetan, nola sortu ditugun foro batzuk eta bar, bera ustete prestatzen ari dela pantaila konpartitzeko. Bai, EHU edonondik komunitate deitu diogu 2000 eta asko gera, egelapi hauetan sartu garenak formazioa jasotzeko, edo, eta momentua da orain ez bakarrik formazioa jaso baizik eta dakiguna eta bururatzen zaiguna konpartitzeko. Guain, Mikelek azalduko dizue, konpartitu du bere mai gaina, beraz, erakutsiko dizue zertaz ari nahi zen. Hemen duzue EHU edonondik. Jarri dizuet ze atal edo sekzio dauden momentu honetan, eta ikusten balin baduzue, eman den trebakuntza saio bakoitzeko sortu da atal bat, edo pestaina bat, edo sekzio bat. Orduan, horietako bakoitzean beti daude egota edo materialak, edo saio horren grabazioa. Berriro ikusi ahal izateko eta ikasteko nahi duzuena. Daukazue Blackboard Collaborate inguruko bat,
bideoen egiteari buruzko beste bat, galdetekin ingurukoa, hau oso garrantzitsua da, konplexua, baina nahi bat dituzu galdetegiak erabili hemen daukazu informazioari, eta hauetako atal bakoitzean beti dago fororen bat zalantzak jartzeko eta argitzeko gai horren inguruan. Orduan, ebolaketaren inguruan, bakarra jarri beharrean, pentsatu dugu kasu honetan igual beharko ditugula foro gehiago. Pantailan bukaeraraino joaten bazerate, hasiera baten daude emango ditugun saio desberdinan zerrenda, agertzen dira 5 foro. Eta egin ditugu arloka. Pentsatuz, arazo handiena egongo dela ziurrenik ebolaketa berri honen planteamenduan. Nola aldatutzen dut, orain arte neukan aurrez aurreko ebolaketa, online sistema batetara jakinda kopiak egon daitezkela, arazoak egon daitezkela konexioetan. Orduan, buruari buelta asko eman bazkaizkio, eta bestera batetara pentsatu behar da, azterketa horiek edo froga horiek bestera batetara egiteko. Edo pasatzen gara ebolaketa jarraiera lanen bitartez, edo kombinatzen dugu baita ere froga batzuekin, adibidez galdetegi baten bitartez, non ikasleak erantzuten dituzten oinarrizko galdera batzuei. Baina ja ebolaketaren diseinua aldatzea lan zaila da, eta eztabaida asko sortuko dira irakasleen artean eta sailan bertan. Orduan, pentsatu dugu agian hemen planteatu daitezkela zalantza horiek edo elkar partekatu diseinu desberdinak edo ideia desberdinak. Ze askotan ideien bila joango gara. Ez daukagu garbi, inorrek ez dauka garbi nola egin behar dituen zenbait gauza, eta foro honetan agian norbetek esaten du nola egin duten, ondo edo gaizki atera zaion, eta zuentzako izan daiteke ideia hon bat garatzeko zuen ebolaketa sistema berri hori. Orduan, orain dagoen bezala, ez zaudete bertan inskribatuta, ez zaudete izen eman gabe zaudete. Honek esan nahi du, baduzuela barruan sartzea eta ikustea hor dauden eztabaidak, baina ez zaizkizu iristen mezuak zuen emailera. Orduan, nahiko bazen dute, inskribatuta egon, norbaitek mezua jartzen duenean zuen emailera iristeko, egin behar dena da. Bat aukeratuta bertan sartu, momentu honetan ez dago gairik inorrek ez du zeraz jarri, eta izenaren eskubialdean, gurpila dagoen tokian, agertzen dira aukera desberdinak. Amaiara aldera joan da, bigarrena, azken aldetik hasita, jartzen du, kasuan jarriko du, inskribirse en este foro. Nire kasuan oia, inskribatuta nagoen, badut baja ematea. Erakusten ari naizen hau da, zuen posta elektronikora mezuak iristeko ala ez. Norbaitek gaia jartzen duen bakoitzean, iritsiko zaizuen mezu bat, bestela ez. Bestela ez bazerate inskribatzen, baduzue, zuek nahi duzunean, foro hauetan sartu eta ikusi, ordura arte ze gai landu diren eta zer esan duten pertsona desberdinak. Hori da, nire aldetik dena. Bueno, iritsi gera, bukaerara eta 4 minutu pasatu gera. Bueno, eskerrak ematen dizkiz zuei. Gainera batzu ja hasi zarete mentzatetik zuen esperientziak partekatzen. Horretarako batez ere pentsatu dugu foroa erabiltzea. Esperientziak oso baliagarriak izan daitezkeelako. Egia da guk antolatu ditugula jakintza arloen arabera, eta egia da beste jakintza arlo batzuetakoak ere erabilgarriak izan alzaizkigula, ezta? Baina ikusi ditzakezue. Eta hementxe ez dakit tartean gelditu zaigun galderaren bat erantzun gabe. Bai, Maite de Blas Martin hemen zeregina erabilita txat bat orduan erantzuten nengoen, baina hori txat lotuta dago askotan taldeka eta taldeak elkarre ikusi dezakete edo ez. Baina ez dakit, igual Maite jasotzen dugu zure zalantza. Zein zan, galdera? Bai, zeregin erabili nahi dut azterketa egin ahal izateko. Aukera dago ikasleekin txat individuala izateko eta berehalakoa dena. Entonces, Bai, aukera dago, Bai, aukera daude, erabiltzeko chat gela, adibidez, azterketa antzeko bat balitz eta dudak azaltzeko. Edo bestela, Blackboard Collaboraten bidez ere egin daitezke banakako individualak direnak, bai? Orduan, ekin dezakezu azterketa
azterketa moduan, eta gero komunikazioera bezala, edo txata, edo Blackboard bidez ere, banaka individualak sortuta, ez dakite, gela individualak edo ez dakit nola deitu. Bai, hemen taldeka ere badago. Bai, egia da. Mikel Villamaiak erakutsi du. Bai, bi aukera daude. Bai, hor, batez ere, azterketak direnean eta dudak ebazteko, ez, azterketa garaiko dudak edo. Eso es. Momentuko dudak. Bai, Desde ala da. luego, taldeka bai, igual nire zarantza zen hori txat individuala planteatu duenez, ez dakit, no? Guzti. Txata egokiagoa da Blackboardka erabiltzea individuala eta txata orokorra. Bai. Bai, Begira dezala, moduloen ezarpen komun. Begiratu behar. Galdetzen du jarriko duen galdera foruan, nahi baduzu jarri, baina hori izango litzateke erantzuna, txata baino. Osea, txat esango litzateke apur bat orokorragoa, osea, galderak, edozeinek egiten du galdera bat, danok ikusten dugu eta erantzuna, osea, eta zuk irakasle erantzuna aldiozu. Baina nahi baduzu galdera individualak izatea eta besteek ez entzutea azterketa egiten ari den bitartean adibidez, egokia da aldi berean, Blackboard Collaborate eukitzea zabalik, eta hor, individualki egin ditzakezu txatolik. Bai? Hori da, oso ondo. Bueno, hementxe utziko dugu saioa, nahiko lanpetuta gaude eta, bueno, ez gara aspertzen, argi dago. Bueno, eskerrik asko guztiei, hemen egoteagatik, txintxo saioa jarraitzen eta jarri dituzuen galderekin ere, berazten delako elkarrizketa. Eta, bueno, animatzen zaituztegu, zuen ideiak partekatzera foroetan. Eta, bueno, laster arte. Zaindu. Opa. Agur.